Iepa, kaixo, ze moduz, izan ezberdin gazte pike aleiak eta martxan dakagu, ja bigarren erronka gaurkoa, eta asuntua super erresa, egin gailurra garai batean bezala deitzen da. Eta jakin, irudi bateko argazkisai mita oiar dozuela, bardin jantzi eta gailurrera igo. Eta bertako edozein mendizetara, Aizkorri, Udalaitz, Xoxote, Pagoeta, Arno, Ernio, Urgul, Jaizkibel, Izarraitz eta beste asko. Lista zerrenda luzia dakago. Eta bueno, jakin, mendize egotzian maskara barik igual sariela, bale? Baina segurtasun tartiak mantentzen baldin badiez. Baina argazkisa atatzerakoan hori bai maskara jarritxa erun biharko dozue. Eta importantia, super importantia, bidizo egotzian kontu hauek etiketatzia. Alde batetik abildua izan ezberdin beko marra kutsa eta beste alde batetik abildua triatloia maite dut. Listo, honekin bukatzen dugu, hori bai dudan bat baldin badakazue, jakin informazio guztizia, info guztizia webunian dakazuela, beraz, disfrutau, uda ona pasa, eta ondo segi, agur!